Bidea proiektatuko dugu bakoitzean eta pertsianak igotzen diren igoko dira aldi berean. Gero, abukatzen denean hemen beste bideo bat proiektatuko dugu eta urrengo gela. Hemengo gela osea komuna izango da eta hemen egongo da paleta batean proiektatuko da lehenengo bideoa. Eta gero hemen egongo dira beste paletaren, osea beste komunaren bi ateetan ere ateratzen bideo bat egitea. Eta bideoaren izena da pixarraka. Lehenago dago oinarrituta Itziarren Okaritzen meharren espazios publikos performantzean eta gero joan oinateke beste gela honetara. Eta gela hau deitzen da chill out eta gela honetan daude butaka batzuk eta aurrean egongo da pantalla bat eta bertan egongo dira bideoak bata besteen atzetik denbora guztian proiektatzen. Proiektu hori bukatzean, atzean, proiektuko da Kumegan Bas. Gela hau eta gero, hau izango zen urrengoa. Eta hemen sartzerakoan, hemen pantalla bat egongo zen, eta hemen bestea. Hemengo bideoak izango ziren ekiren trena. Eta bestea izango zen fabrikarena. Bueno, hemen, erakusketan jarri dugu espazio bat, nun bueno, antzinako takila batzuk dauden. Orduan egingo duguna izango da takila guztietan, ateak erdi zabalik utzi eta bueno, soinua egongo da eta takila bakoitzean hiru bideo dira, baino hiru bideoak joango dira aleatoriamente, hemendik, bat, bi, hiru. Eta hauek dira lehenengo saioan egin genituen kortapega Jonas Mekasen atzera editatua zeuden bideoak. Orduan, ba bueno, takia guztietara egongo dira hor jendeak ireki eta hauek ikusteko. Vale, takiak behin ikusita, hemen badago beste gela txiki bat eta hemen prestatu dugu bideo instalazio bat. Oso espazio txikia da eta egongo da bideo bat proiektatzen dana lurrean izango dana zeruan hor dagoela grabatuta parapente bat edo, ez? Eta justo kontran sabaian proiektatuko da itsasoa deitu diogun bideoa eta kasi-kasi gela guztia geldituko da pantailak intapatu. Bueno, zerua itsasoa ikusten dugunean, ja azken gelan sartzen gara eta hemen egin duguna izan da, bueno, ba, oinarritu gara 60. hamarkadako bideo instalazio egiten zuten pertsonetan, Gainunpeik adibidez. Eta hemen botak jarriko ditugu telebistak, ala antigua usanza, hemen peanatxo bat eta hemen telebistaren beste pantaila bat, orduan egongo dira. Hau izango da pantaila bat, eta hau beste bat. Orduan, hemen ikusiko dena,
Hau, bertez dagoena izango da... Hankak? Eta hemen naranjas ikusten dena izango da abesbatza bideoa.